Uranga kondo hartu dio lekua eta kanpora bota du Joanan. Hemen orain ez dago aitzakiarik, ez alde batean ez bestean, 10-10 aurka. Garaipenaren bila ea zeinek egiten duen pauso aurrera orain. Nik ustean dut pauso aurrera inok ez du lehingo. Eite bali madurek egina Barakaldok egingo du. Aurrera egite hori, Bizkaia lerroak aurreratze balima da, ez? Beste gauza bada, San Sedokan bizitasunekin aurrera egite baino bizitasuna daukalako, ez? Beste gauzarik, ez? Nik uste biak gustora daudela kasu honetan. Hiruko berdinketa honekin punto bat bakoitzarentzako eta alde horretatik lasaiagoa, ez? Eta zerbait egite balima da aurrera Barakaldo izango da, baina ez dut uste itxu jungo denik. Jakinda besteak kontrarasoan min asko egin dezakela, ez? Gogoratu Iñigo Martinezek lehenengo txartela, Negredo hirugarren berdinketaren gola sartu duenean protesta egiteagatik atera diola lehenengo txarteloria. Eta ikusi dugun azken jokaldi horretan falta horretan, ez dakit falta izan ote den hemen ere berandu epaia. Epaia, Javier Muñoz Caravaca. Zaragoza aldekoa. Falta orain Etxekoen alde. Ruziak atera du baloia gora, oso goitik erori da baloi hori. Ez du arazorik izan Toño Ramirezek. 5 minutu tardi. 80. minutua betetzeko Castañeda. Txomin Barzina bera aurrean Iar Uranga, Nacho laguntza ematen, erdiratu egin du ezkerrez, Jonathan area barruan, are inguru horretan, kendu egin diote baloia, Barakaldo kurrundu. Sanse baloiarekin. Ilarramendi. Berriro Mutrikuarra. Eskubira eraman du baloia. Atzean sartu da berriro Barakaldo, hor da Ilarramendi aurrera egin du, pasea barrutik, Javi Ros, kendu egin diote baloia, Nacho. Eta? Atzean utzi du Negredok, baloi duzea Nachori, ondo breskuratu du Sansek, Kadamuro, eta arazo fisikoak Barakaldoko jokalari batek. Negredo da, lurrean. Burua lurrera bota du, txistoka Sanseri, baina hor Sansek ez du kanpora bota behar. Txomin Barzina aurrera jarraitzen du, Uranga du aurrean, erdiratu egin du ezkerrez. Barakaldo kurrundu, orain bederatzikin ari da, baina jaurtiketa egingo du Kadamuro, jaurtiketa oso ona, ezkerrez kanpora. Eta ez dute arrazoirik orain Barakaldokoek nire ustez, arazo fisiko bat duelako, bere burua lurrera bota du Barakaldoko jokalariak, hori edozeinek egin dezake edozein momentutan kontrarasoa mozteko, horre epaiak adirazi behar du grabea baldin bada lesioa, baina oso gaizki nire ustez etxeko jokalariak azkenean da zeo goratan da un partidua, zeo goratan da pixkat horretan zaiten da, baina azkenean begiratu dituzten, zelaian lurrean zegoela begiratu dituzten, bagoian nuntzi joan, nik usten dut hor epaiak editu behar du. Eta hor zer egin du epaiak, txartela zeini, Sergio hori eta Kadamuro hori. Ez dauka zentzurik. Eta Kadamuro hori balima da? Eta Kadamuro kalera. Kadamuro kalera. Bigarren txartel horia, iruditzen zait, oso gaizki epaia. Lehenengo zatian zalantzak izango zituen, Jonanderren txartelarekin esan du gorduan asmatu egin duela, hortik aurrera oso gaizki aritu da batez ere Sanserentzat. Eta azken jokaldi honetan gertatu dena, Sansek aurrera jarritu behar du jokaldi horrekin argi eta garbi, horrez dago zalantzarik. Ez dauka, zerre behitu Negredo nun dagoen. Bai, eta sarrera bat gertatzen baldin bada, edo zerbait gertatzen baldin bada ere, epaiak adirazi behar du, esan behar du, jokua geratu. Baina kasu honetan bere burua lurrera botan ekatuta dagoelako, Negredok egin duen bezala, edo bintzat arazo fisikoa izan duelako. Eta gero, jaurtiketa eginda gero, Barakaldoko jokalariek egin dutena, nola joan diran Sansekoen bila. Bueno, denetarik esan dugu, izan duela partidak, eta ari da izaten. Azkenean, 9 Sansek amaituko du, Azkeno.
Barkatu. Ez jarraitu. Azken 25 minutuetan esatera nindoan, jendearen esanek, jendearen oiuek, jendearen etxaloek, eragina handia izan dutela epailarengan. Handia, Joseba, handia. Izan da. Eta gaurkoan, benetan harrigarria izan dena marrazaina. Eskuan dauka, zorioneko banderin hori, baina 2 aldiz bakarra edo 3 aldiz gehien jota altxa du. Gaurko honetan partidutik at egon da. Hori ere, zer pentsatu ematen duen gertakaria. Eta ez dugu errepikamenak ez digu argitu, ez dakigu Negredo jokoz kanpo egongo zen edo. Hori ja beste gauza da, hor utz egitea, bueno. Arazoa da, epailea ze erabaki hartu dituen, ze portara hartu duen. Hori alde batera utzita, hori esan behar nuen. Hori arazo handi bat da, ez? Eta hor dago, epaile bat hor ikusten da, ez? Jokaldi batean, bueno, hor ez dago, oseinek utz egiten du eta irutzeit hori dela, ez? Arazoa da, epailearen portara gero, bigarren zati honetan, ez? Komentatu dugu hori. Txartel gorria erakutsi duenean eta pare bat falta ez ditu pitatu eta orduan komentatu dugu ikusi beharko dela epaileak zera baki hartzen ditun da ze portara hartzen duen eta nik usten dut biderik errezen hartu dela berarentzako itxekoakin ondo gelditzeko, baina epaile bezala biderik askarrena ere. Orain pozarren dira etxe. Baloi luzea ez dago jokoz kanpo, Kolina ez da iritsi, bazeunko jokoz kanpo, bintza marrazainak banderatxo altxatu du. 40 segundu laro eta margarrena betetzeko. Askotan esaten dugu, Barakaldo bezalako taldeak esperientziaz jantzitako taldeak direla, dauzkaten jokalari batzuekin, eta Negredok ondo jakin izan du Realaren azkeneko joera mingarri hori behar bezala geldiarazi eta lurrean jartzen. Izan ere, ez dakit konturatu zarete, baina ez du zelaia utzi, eta bere alakoan zutitu da Kadamurok baloia jaurti, eta eztabaida hasi denean. Eta begira zegoen. Begira zegoen, lurrean zegoela, begira zegoen, abertaldea zer egitezeko zai, pixka bota, parre pixka batein, da jaiki berriro, eh? Edo, gertatzen dira, bola igotzen zaizula, zure burua lurrera bota, baina hor, ez da sarrera edo lesio larri baten ezer. Jarraitu egin behar da jokaldia, eta gero, 5 minutu, ez da? Hala da 5 minutu. Pasaden astean 8 minutu inguru izan ziren Gasteizen, azken aldi hontan gaizki ohitzen ari gara. Bai. Hor da Negredo. Inezin, Barakaldok naiz eta bat gehiago gian, ezin. Bat gehiago Barakaldok du orain, egia da. Eta Sanse baloiarekin nagusitzen. Negredo. Nacho. Txartela. Eta Txartela ikusiko du. Eta beste Txartela. Ondo aterata dago, Javier Rossi. Hor berandu. Amorruz gainera. Bai, berandu, gainera bazekien gutxiokin daude, eta hor gelditu beharra zegoela, eta pixka bat taldea ipiniko da berriro atzean, eta gutxienez defensako lanandara batera egin. Logikoa da. 4 minutu geratzen dira partida bukatzeko, Barakaldok 3, Sansek 3, Barakaldo 10ekin dago, Sansek 9 ditu bakarrik zelaian. Gol asko, 3 txartel gorri, denetarik ikusi dugu. Toño Ramirez, orain jendeak dena eskatzen du, baina jendeak bere lana, horixe da bere lana eta ondo ari da egiten, presioa sartzen. Jendea bere lana oso ondo bete du. Bai. Ostatu zaio esnatzea, baina bere lana oso bete du. Taldea gutxiokin gelditu denean, bera jokalari bezala kokatu da eta protesta eginez bere lana ondo betez, irutzait epailea bere aldera ekarri duela, ez? Eta gero taldeak bere maila eman du. Bai. Iruditzea baita, batez ere aldaketa onak izan dira. Aimar eta Sergio Martín sartu dituenean, taldea gora egin du. Zerbait aldatu da, Barakaldon egia da. Taldea pixka gora egin du, arazoak horre Realak arazoak izan ditu, jokalari honek arazo asko sortu ditu, hor danen artean nahastuz, eta gero zalantza sortu ditu Realek atzekalde horretan, berdintza lortu dute eta gero ja dana nahastu da. Epaia dena nahastu da. Utxe egin du pasean orain Sansek. Beste 2 minutu tardi geratzen dira. Nacho Iarramendi bere gainean. Nacho jarraitzen du baloiarekin. Azkenean Sansek berreskuratu du Gaztainagak. Kolina Simanez honek luze pasea ez da ona. Jonathanek ez du
sartu denetik aukerarik izan ia, ez du asmatu, kontrol pare bat izan ditu hor. Du baloia jokatzeko aukerarik izan, Barakaldo erasoan, Sergio Martín, baloia ezkerrera eraman du. Negredo erdiraketaren bila, hortxe da Negredo, ez da gutxigatik iritsi. Eta azkenean Toño Ramirezek atezainak hartu du. Negredo berriro lurrean, zer egin behar dute orain, berriro geratu edo. Ilarramendi, Colinas, kontrol txarra, gero pasea ona, Jonathan, ondo buruz, Koldo Garcés. Hende urduri. Negredo berriro lurrean, begira nun dagoen, Ez dute botatzen, beraiek ere, Barakaldok ez aldu kanpora botako. Bitxia da, Zortzirekin. Ilarra kalera. Ilarra Javi Ros, bigarrena. Javi Ros kalera, bigarren txarteloria. Zortzikin geratu da Sanse. Bi sarrera amorruz egin ditu Javi Rosek. Ikusita, epaiaren portara ikusita, amorruz egongo dira, amorro handiarekin Realeko jokalariak, zaie arrazoirik falta, baina beste modu batean eutxi behartzaio horri. Eta hor ikusi dugu azken jokaldian, Barakaldo erasoan, Negredo lurrean, ez dira orduan asarratu. Futboleko kontua dira. Bai, hemen bakoitza bere papela betetzen du, eta bere taldeari... Epaiak du hor giltza. Bai, eta horri, bere taldeari laguntzeko aukera guztiak aprobetxatu behar dira, ez? Hor arazoa da, epaile bat dagoela. Nacho Jokoz kanpo. Orain altxa du. Leste bukatuko du, Nik usten den baloi ateratzen denean, bukatu. Zeinek esan behar zuen, Barakaldo 10ekin, Sansek 11 zituen, Sansek 8ekin bukatuko zuenik. Galanta da, Bai. Zegora bera izan dituen partiduan, Bueno, olakoa behar ditugu, Bai. Horri biztein hori ez? Gera aspertu, Baina, nik usten dut zenbat eta arazo... Saltxa gehiago, gola balima dira tartean hondik eta hobeto. Bi ordu benetan emankorrak izan dira. 5 minutuko luzapena eta bukatu da. Partidoko gaizkarrena, epaile. Epaile izan da, gaur ez daukagu ezertarako denborarik, ez daukagu elkarrizketa egiteko aukerarik. Beraz, emaitza gogoratuko dugu. Barakaldok 3, 11 jokalerikin bukatu du etxeko taldeak, Sansek 3, Sansek 8ekin bukatu du. Eskerrik asko, eta esan dagoa datorren astean, Eibar eta Alabes partida handia Ipuruan. Ordura arte. Fruta gozo-gozoak, barazki freskoenak, Euskal